Ipini Ciao charge. Angel, il ciò di qui in da, gani di astapeu, sono un dar. Mai. Da vero volta, vero qui dove non dar già c'è varro, vai c'è. Da sema tempora ero rinzi. Ba arrarte, no, ma per ma che gli asero scovia san, ba l'arre. Mai, se l'arre avete mada, sta l'arre. Mai, mai. Hola, mi. Oi, lego askotan sopletia, se horrega, se... Bai. Ba, hemen... Baina hemen... Bai, ez gure etxen bere irakasetan. Da gero da bitu manga diaz, bida modu. Bai. Ura, ur korrentiaz. Oin, zea sarraskaten dozu, eh? Kutxilloaz. Kutxilloaz. Kutxilloaz, eta txinibe kutxilloaz. Atxinibe kutxilloaz. Hala, teia zatirik edo? Bez. Bai. Amen ez. Betzunen nekusitzeko teia zatirat, zekizuen asko, eta nintzen nara obizuen da gero. Da kutxilloa bitzi. Batzu teia gehi, besta batzu gehi, kutxilloaz, garritzen, betzuen da. Bai, bai. Urik egon ez, nintzetan. Urik ez, zien da, astuaz, donalagoaz urretan bat, garritzeko. Bai.